Kaixo denoi, hementxe gaude San Telmo Museoko liburutegian eta bueno, ba aurrengo minutuetan eskainiko dizueguna izango da argazki liburuen inguruko tailer txiki bat zuzendua, ba bai, etxeko aurrei, helduei, publiko guztietara, oinarrizko ba tailer bat izango da eta bueno, ba proposatuko dizkizuegu ariketatxo batzuk, ba zuek etxean lasai lasai garatu ahal izateko. Mai gainera ekarri degun lehen da biziko liburua da This Equals That, itzulpena izango litzateke hau beste arekin berdintzen da, eta liburua egin zuten Jason Fulford eta Tamara Shopsinek. Liburua hau berezia da, ze bueno, bost urtetik aurrerako aur eta baita ere helduentzako dago pentsatuta, eta pixka bat laguntzen digu ulertzen nola funtzionatzen duen lenguaia bisualak eta zer gertatzen den irudi bat bestearen ondoan jartzen degunean, ez? Irudiak erlazionatzen baldin baditugu eta baita besteren ondoan jartzen baldin baditugu, ba ikuslearen buruan ba beste hirugarren irudi bat sortzen da edo hirugarren irudi ezberdinak segun ze pertsonak lotzen dituen biak, ez? Eta bueno, nahiko joku polita dela iruditzen zait. Gainera, bueno, liburuaren lehenbiziko orria pasatzerakoan, ba holako ba irudi geometriko baten bidez esplikatzen du liburu hau nola dagoen egituratuta, ez? Eta esaten du, liburu hau eskinez osatutako zirkulo bat da. Pasaurriak eta kontuan hartu bikoteak. Beraz, bueno, nik proposatzen dizue dana da, liburu hau irekitzen eta orriak pasatzen hasi aurretik, da etxean zaudetenak pantailaren aurrean ba bikote hauek ikusterakoan etortzen zaizuen lehendabiziko hitza edo irudia esatea. Segurazki bakoitzari oso irudi ezberdina etorriko zaio, bale? Prest? Venga, guazen ba. Thank you.
eta liburua bukatzean berriro bueltatzen gera hasierara. Horregatik esaten du liburuaren hasieran, nola liburu hau dan borobil bat eskinez osatua. Ikusteko baita ere diseinuak eta ze garrantzia daukan liburu bat argitaratzerako garaian zenbat erabaki dauden, esan dugu liburu hau dela eskinez osatutako borobil bat, eta liburua aldiz da lauki bat eskina borobilduak dituena. Bueno, ba, espero dut, hasieran segurazki nahiko asoziazio ba, erresagoak ziren. Bukaer aldera, ba, irudien artean dagoen tartea handitu egiten da, eta segurazki buruari pixka bat gehiago eman behar izan diozue, edo zeharkako asoziazioak bilatu. Vale, bueno, hau da gure lehendabiziko proposamena. Hemen eskuartean daukagun liburu txiki eta gorri hau, Mao Tse-tung presidentearen aipamenak liburua da, baina ez da liburu originala. Liburu hau argazki liburura eraman zuen Cristina de Midelek, ba, bertan zeuden edukiak aldatuz, tatxatuz, argazkiak sartuz, eta horregatik iruditu zaite interesgarria hemen planteatzen den jolasa. Bueno, Maoren liburu gorria bezala ere ezagutu zen liburu hau, originala, eta liburu originala 1964 urtean argiteratu zen, eta bertan biltzen zian Mao Tse-tung presidentearen leloak eta bueno, bai, eta ideologia eta guzti hori. Esan beharra dago, liburu hau dela historian gehien inprimatu den liburua Bibliaren ondoren. Lehenbiziko izango zen Biblia eta bigarrengoa Maoren liburu gorri hau. Ze izan ere eskola guztietan obligazioa zen liburu hau irakurtzea, eta baita ere Partido Komunistako kide guztik eman behar zuten ale bat patrikan, horregatikan dauka tamaino hau, esaten den bezala erderaz de bolsillo. Eta bueno, hemen proposatzen duena, Cristina de Midelek hartu zuen liburu originala, eta hasi zen, mandola bat ere, zensuraren teknikak erabiltzen, hasi zen liburua aldatzen. Ba, hemen daukagu Maoren argazki bat begiak tatxatuta. Eta bueno, ikusten dugu baitare liburuan, nola bat ere, tipexakin daudela horriak eta testua tatxatuta, ez? Eta zer gertatzen da? Ba, berak sortzen duela testu berri bat hor dauden hitzak erabilita. Orduan, bueno, ikusten dezute liburuan tartekatzen dela testua tatxatua, esanaik berriak sortzen dituen hitz jokoekin eta argazkiak. Orduan, bueno, adibide batzuk jarriko dizkizuet, horri gutxi batzuk pasako ditugu, eta gero proposatuko dizuet ariketa bat egiteko hau bezalako liburu bat erabilita. Bueno, lehenbiziko horrian ikusten dugu neska bat, mobilakin eta kalean dantzatzen, eta testua tatxatuta, itzulpena izango litzateke iraultza izango bada, festa izan behar da. Hori da lehenbiziko horrian jartzen duena, hitzak aldatu ondoren. Pasako ditugu horriak aurrera, eta adibidez, hemen 41. egarren horrian jartzen du. Gure begiek utxe egiten dute arerioa eta gure burua bereizterako garaia. Eta horri lotuta irudi hori. Horri honetan aurkitzen dugu hitzek pertsonak elkartu eta banatu egiten dituzte. Ideiak dituen pertsona garaitezina da. Beste irudi honen ondoan aurkitzen dugu natura aldatu egiten da, barkatu.
argazki hau badirudi gaur egungo egoerarekin nahiko lotzen dela, ze daukagun eska bat maskarilla batekin. Eta jartzen du behin hitzak manipulatuta, ez gera germenen beldur. Hemen berriro ere daukagu Maoren eskultura bat eta ondoan jartzen du trebeak gara suntzitzen. Eta azkeneko proposamena, kasu honetan etortzen da inolako irudirik gabe, baizik eta hola ba azalera gorri bat. Eta nire proposamena da aurkitzea argazki bat testu honentzako. Ikasi behar dugu, baina ez bakarrik liburuetatik. Bale, ia ze argazki etortzen zaizuen esaldi horri jartzeko. Eta liburu honen inguruko beste proposamen bada, ba horretxean aztuta daukazuten liburu bat hartzea, astea hitzak tatxatzen eta zuek esaldiak osatzea. Bai, eta ondokorrian ba asmatzea edo irudi bat esaldi horri ondo doakion. Uste dut ariketa interesantea dela esaldi horiek eta irudi horiek bilatzea liburu horren inguruan. Liburuaren tituloa irakurri dezakezuen bezala da Flip Bank. Ez dakit sekula entzun dezuten hitz egiten Flip Book izena duten horietaz. Lau eztanda hauek biltzen ditu. Eta gero hemen, borobil honetan, badago esaldi bat, pixka laguntzen diguna, ba, egilearen asmoetara gerturatzen. Hala ere, nahiko esaldi irekia da. Eta jartzen du, mugiezina halako kaosean disolbatzen da. Hau ere beste misterio bat, zuek etxean resolbitzeko. Flipbook hau mugitzen hasiko gea. Eta ikusten dezuten bezala, estanda bat azaltzen da bertan. Hemen ere bigarren estanda bat aurkitzen dugu. Hirugarren hori honek ba baso batean hasten du bere historia eta horriak pasatzen ditugunean beste estanda bat. Azkeneko honek ere horri ikusten dezuten bezala lau estanda planteatzen ditu. Eta proposamena kasu honetan izango litzateke ba zuen etxean daukazuten kamera digital batekin ba ekintza bat grabatzea, dena hemen bezala irudi finkoekin eta argazkiak ateratzea bata besteren atzetikan enkuadre berdin-berdina erabiliz eta gero ba irudi horiek inprimitu eta grabatzen badituzute edo inkluso ordenagailuan bata besteren atzetikan pasatzen balin badituzute ikusiko ez duten nola irudi hori ba, ekintza edo animazio bat bihurtuko da. Bale? Beraz, proposapena da animazio bat osatzea argazkiak erabilita. Hemen daukagun liburu honen izenburua, irakurri dezakezuten bezala Hanami da, Davi Martik argiteratu zuen 2015an, eta bueno, Hanami hitzak loreak begiratu esan nahi du japonieraz. Japonen ba loreen edertasunaz gozatzeko dagoen ohiturari dago lotuta hitz hau eta bereziki gerezi ondoak loratzen direnean hoiekin disfrutatzeko dagoen ohiturari. Jendea Japonen en masa ateratzen da kalera eta parketara lorategietara gerezi ondo eta gozatzeko loratzen daudenean. Liburua, ariketa neko xumea da, baina askotan gauza xumeetan ikusten dira gauzak oberen. Ariketa xume horretan, berak liburu txuri bat edo kuaderno txuri bat hartzen du, eta joaten da kalera, kasuan hauetan, hauek gerezi ondoak dira, gerezi ondoak proiektatzen dituzten itzalak jasotzera nolabait ere kuaderno txuri horrekin. Orduan berez da, loreak eta eguzkiaren arteko joko bat,
eta bueno, ba, argazki-zargazki erakusten du, ba, segun kuadernoan jartzen duen, ba, lore horiek egiten dituzten marrazkiak. Azkenean gogoratu baita ere argazkiak argiz osatutako irudiak direla kasu honetan, ba nahiko argazki, bueno, ba argazkiak mugitu egiten dira kasu honetan, segun nun jartzen dugun landarea edo kuadernoa, eta bestalde batetik, bueno, ba etorri bezala desagertu egiten dian argazkiak, ez, egiten ari dela. Etxera joaterakoan, ba berriro ere kuadernoa txuri, ba hurrengo egunean ba beste hitzal batzuk proiektatu nahi badira. Hau oso politia da. Asko gustatzen zait, oso simplea delako. Liburu honen berezitasuna da, bigarren liburu batekin dator, eta bueno, ba liburu hau orritxuriekin etortzen da, bazuek zuen itzalekin eta irudiekin betetzeko. Orduan, bueno, atera zaitezkete kalera eta itzal horiek harrapatu zuen liburuarekin, zuren kuadernoarekin edo bestela etxean, ba linterna bat erabilita eta edozein objektu kasu hauetan, ba eskuak erabiliko ditugu. Arkatza bat baldin badaukazute baitaren, ba ez dute markatu dezakezute kuadernoan sortzen dian figura horiek. Ariketa bezala da, bueno, ba, etxean hartzea kuaderno txuri bat, eta bertan, ba, linterna edo lanpara bat erabilita, eta objektu ezberdinak ba, planteatzea itzalak kuaderno horretan, eta nahi baituzute arkatzarekin edo rotuladorearekin inguratu, silueteatu, ba, primeran. Izango ez dute, ba, adibidez, esku baten forma ezberdinen sekuentzia liburuxka horretan. Gaurreko saionetan azkena ikusiko dugun liburuxka holako gida bat da, ba, liburu sinpleak eta fanzineak osatzeko. Azkenean, bueno, ba, 10 liburu egitura ekartzen ditu, hemen jartzen duen bezala liburu sinpleak eta fanzineak egiteko. Eta, bueno, ba, horriak doblatuz eta egitura banaiko majoak ekartzen ditu, ez dira sinpleak. Pazientzia pixka batekin egiteko eskulanak dira. Eta bueno, guk 10 proposamen ezberdin hauetatik bukatzeko eta zuen argazki liburua etxean osatzen hasteko, ba josiko dugu hemen etortzen den bueno, egitura hau. Orduan horretarako, ba material hau ekarri dut, ikusteko, bueno, ez dara gauza handirik behar, badago material espezializatuagoa, baina bueno, guk etxean daukagunekin egingo dugu. Liburuxka hori egiteko materiala nahiko gauza sinpleak dira, azkenean behar duguna da folio batzuk, izan daitezke txuriak edo koloretazkoak hauek bezala, eta bueno, azkenean folio hauek egin ditugunak izan dira erditikan doblatu. Erditikan doblatzeko erabiltzen da enkuadernazioan olako tresna hau, da batez ere ondo doblatuta gelitzeko, baina bueno, etxean bihatzekin edo kutxara batekin edo nahi dezutenekin egin dezakezute pliego egin dezakezute olako pliego fin bat lortzeko. Bueno, horri guzti horiek doblatu ditugu eta jarri ditugu bata bestearen gainea doblatuta. Bai, eta tapa egiteko erabili dugu ba, beste paper bat pixka bat lodiagoa, kartoizkoa, eta baita ere hau ere doblatu egin dugu aliketa finen. Bueno, egia da baita ere txukunago gelditzeko trampa txiki bat egin dut eta folioak pixka bat moztu egin ditut. Horrela gero enkuadernatzen dugunean ba folioak gelditzeko barrutik, politxago gelditzen delako. Vale, behin hori eginda jarri ditut material guztiak horrela, eta ikusten dezuten bezala, ez dakit apreziatzen dan, baina egin dizkiet hiru zulo.
zuluetako bat egin dut erdi-erdian, eta zeharkatu ditut paperkapa guztiak, eta gero, hemendikan alde batera beste zulo bat, eta distantzia berdinean beste aldera, beste zulotxo bat. Horretarako, bueno, nik puntzoi badaukat, baina etxean jostorratz edo punta daukan edo zer gauzarekin zulotxo horiek egin ditzakezu. Orain egingo duguna da, nola baitere ez desfasatzeko gure kuadernoa eta baitere zuloak egiterako garaian, edo zen pintzakin, badaude beste pintza batzuk metalezkoak ere bai, baina bueno, eskura genezkan hauek hartu ditugu, eta zuloak parean jarriko ditugu. A ber. Bale, hortxe. Eta, bueno, behar deguna da, jostorratza bat, eta ari bat, ari hau enkuadernatzeko aria da, pixka bat potoloagoa eta resistenteagoa da. Eta, bueno, liburuan jartzen ditun instrukzioak segita, proposatzen zaiguna da, bueno, bal, lehen da bizi, sartzea, erdiko zulotik, bestalderaino. Bale, ziko deguna da ari bat, bale. Bigarrengo urratsa da atzeko zulo honetatik gora etortzea. Bale. Eta bere ari bakarrakin gelituko gea. Orain berriz ere sartuko gera erdiko zulora. Piskat tira ingoet. Bale. Bale. Eta azkeneko pausua da, ba, falta zaigun zulo hortatik. Iepa, zulo berri bat egin. Gutxi gora bera, azkeneko zulo hortatik pasa. Kenduko diogu jostorratza. Eta hemen korapillo simple bat egin. Vale. Sobratzen den aria moztuko diogu. Pintzak enduko iziogu. Eta gure kuadernoa, ba, pres dago. Ba, gauzez betetzeko. Orduan, zuen proposamena da, ba, olako bat osatu, eta irudi zitzez marrazkiz betetzea, eta zuen argazki liburu ensaio txikia egitea etxea. Bueno, ba, gaurko saioa hori izan du da, gogoratu, ba, tailer hau, San Telmo Museoak antolatu duela, eta gogoratu baita ere, ba, kolekzioko liburu guzti hauek, ba, konsultatzeko daudela, zuek etorri nahi dezutenean.